Kaixo, nire izena Amaia Oregi da eta bideo honetan arnas aparatuaren funtzionamendua azalduko duen infografia bat burutzen saiatuko naiz. Horretarako, lehenengo Perplexityren bitartez saiatuko naiz informazio ahalik eta zehatzena bilatzen. Ondoren, Copilot erabiliko dut behar dudan irudia sortzeko edo lortzeko, eta azkenik Perplexityn lorturiko informazio hontaz baliatuz, ChatGPTri eskatuko diot infografia bat burutzea edo sortzea. Ia ba, hasi gaitezen hontan. Orduan, Perplexityri lehenengo adieraziko diot oinarrizko lanbide heziketako irakaslea naiz, eta ikasleei arnas aparatuak nola funtzionatzen duen azaltzeko informazio ulerterraza, oinarrizko lanbide heziketa baita, informazio ulerterraza behar dut. Ia datu hauekin zer ematen didan. Hau da, jasotzen dudan informazioa. Eta hemen esaten dit informazioa nundik atera duen. Behar bada arnas aparatuaren atal nagusiak laburtzen dituen kaxa hau soberan egongo litzateko, ez nuke beharko. Eta atalak gehiago lantzeko eskatuko dizkiot. Arnas aparatuaren atal bakoitza gehiago lantzeko eskatuko diot. Vale, ados. Arnas aparatuaren funtzioa hobeto azaltzea nahiko nuke, eta bide batez arnas aparatuaren atalak gehiago lantzea. Hemen nahiko simple azaltzen da atalen funtzioa. Atalen funtzioa gehiago lantzea. Ados, arnas aparatuaren funtzioa hobeto azaltzea nahiko nuke eta arnas aparatuaren atalen funtzioa gehiago lantzea. Orain hemen funtzioa hobeto azalduta azaltzen da. Eta arnas aparatuaren bakoitza bere funtzio zehatza du, baina guztiek elkarrekin, bale. Laburpena ere azaltzen da. Behar bada, ondorio bat gehitzea elitzateke gaizki egongo. Ados. Ondorio bat gehitzea nahiko nuke. Funtsezkoa da, urbizitzako zelulek behar duten oxigeno ematen dira. Bueno, horrela nahiko txukun ikusten dut. Hobeto irakurri beharko litzateke, ez dut irakurrita zer esaten duen, baina bueno, nahiko itxura txukun hartzen dut. Orduan, urrengo behin informazio dakagula, Microsoft Copilotera pasako naiz, eta bertan saiatuko naiz arnas aparatuaren funtzionamendua azalduko duen irudi bat lortzen. Orduan, berriz esango diot, oinarrizko lanbide heziketako, kasu honetan ikasleentzat, arnas aparatuaren funtzionamendua azaltzen duen irudi bat behar dut. Hau esango litzake lehenengo saiakera.
Denbora pixka tardatzen du hemen irudia kargatzen. Dirudi lehenengo emaitzak hemen daudela. Kasu honetan marrazki bat dela ematen du, eta ni pixkat irudi errealistagoa nahiko nuke. Orduan, hurrengo pausuan, irudi errealista bat eskatuko diot. Oraindik ez da guztiz kargatu eta ez ditutziko hurrengo azalpena ematen. Guztiz kargatu arte itxaron behar da. Orokorrean irudia gustoko dut, baina errealistago izatea nahiko nuke. Ados, irudi errealista nahiko nuke, eta bertan trakea, alveoloak, adibidez, ze gehiago, birikak, sudurra, ahoa, bronkioak, eta bronkioloak kokatzea nahiko nuke. Irudi honetan ikusten da birikak ez daudela ondo adierazita, ia hurrengo saiakeran. Berriz ere pixkat itxein beharko dugu. Irudia pixkat errealistagoa bada, sudurra ondo kokatuta dago, ia gainontzeko atalak nola dauden. Nahiko luze juten da irudia kargatzea. Irudi honek askoz itxura txukunagoa daka, así que bera hau erabiliko dugu. Irudia gorde. Eta azkenik, ChatGPT-ra joango gara, eta bertan kopiatuko dugu, Perplexityn lorturiko informazioa kopiatuko dugu, eta ChatGPT-ri esango diogu infografia bat burutzeko informazio horrekin. Horretarako berriz, oinarrizko lanbide heziketako ikasleentzat dela zehaztuko diogu, ikasleentzat arnaz aparatuaren funtzionamendua azaltzen duen infografia bat sortu nahi dut. Horretarako testu hau kontutan izatea nahiko nuke. Eta
kakotxen artean pegatuko dugu Perplexityk eman digun informazio guztia. Hemen azaltzen da nondik lortu duen informazio guzti hori. Hori ezabatu egingo dugu. Eta ia honekin zer ematen digun. Bueno, hemen egongo litzateke infografia, zati atal nagusiak, funtzionamenduaren laburpena, baina ikono gehiegi ikusten ditut, eta azalpen gutxi. Beraz, pixkat ikonoak kentzeko eskatuko diot. Ados, ikonoak kentzea nahiko nuke, eta azalpenak xehetasun. Eta xehetasun gehiago dute. Eta azalpenak xehetasun gehiago ematea nahi dut. Perfecto. Beitu gazteleraz erantzun ditzati bat, perfecto. Eta hemen, honekia itxura txukunago daka, zer da arnazketa, pixkat orokorra, atal bakoitzak zer egiten duen. Hemen atal etapa bakoitza. Beraz, pixkat azalpena zer den, atal bakoitzaren funtzioa zein den, eta hemen prozesuaren laburpena. Hau baliogarria izan daitekela uste dut, eta honekin geldituko ginaki beraz. Hau izango litzateke infografia, eta hau izango litzateke lorturiko irudia. Eskerrik asko.